droga bazik zenit, da ikusi emezko argik. Ameriketatik etorri zen artzainaren bazegi. Oh, Maribi, Maribi, la rosa edo trabele, zimendu da ere oroimena. Artzainaren bidez bera, devozioa bihurtu zen, Maribin ez bai. Arrastion, arratzaldeon edo ja, gabon edo muskiz. Bueno, gugara ut taldea, torri garana, geuri euskera egun edalata, retzat hori bat hemen egoteak zuekaz. Gure asmoa da hemen zuzenean abestea, orain dela berrogei, berrogeta hamar urteko kantak, hemen zuentzat zuzenean jotea. Ia, guztetan jatzuen, eskerrik asko etortzagaitik,